Egunon, Paul. Egunon. Egunon. Esan diazu, baserritar jubilatua eta atxitxa aktiboa zarela, baina, bueno, bere garaian biak kanpainzinan dibilitakoa eta azterrian ibilitakoa, pertsonan ikuste dut, bueno, askorentzako eredugarria ere bai. COVID-19 COVID-19aren garai hauetan, nola ikusten duzu, klima aldaketa, elikagaien produzio lokala eta lehen sektorea, modu orokor batean. Lehenengo nire ustez, COVID-a erakutsi dauena da gizartien krisisa. Ez da bakarrik gaixuen krisis bat, ero sanitario krisis bat, baina erakutsi dau gizartiek bera dakola krisis bat, krisis soziala, elikaduran krisisa. COVID-a erakutsi dauena da, esate baterako, elikaduran katai mundiala oso fragila dela, eta, bueno, benetan, dakeu arazo oso sakon bat gizartien. Eta neure ustez, baserritarrak eta baserria dakeu gizartien soluzio asko. Ez da izango bakarra, baina argi dao baserritarren eredua dela soluzio bat. Soluzio bat, gu ez gara problema. Gu gara oso garantzitsua gizartien, elikadura sortzen dugu, eta fauk berak esaten dugu sortzen dugula elikadura lokala eguneko 70. Orduntxe, gu oso importante gara. Eta bigarrenez, klima aldaketa inguruan. Bebai, baserri eredua, agroekologiko eredua. Munduan ziar, otzitsu itzen dau klima aldaketan berotasuna. Otzitsu itzen dau. Eta da, nekazaritza industriala berotzen dauena. Orduntxe, baserritarra gara klabe amengo debatian eta bizarreguneko soluzioetan. Eta Euskal Herrizan, krisi handiza dakeu lehenengoko sektorian. Bai nekazaritzan, bai forestal arloan, eta bai arantzan. Eta ion bida beste ikuspuntu bat. Kafe para todos izan dana oin arte ez dau balizoten. Ezin jau izan bihar deula baserriza eta lagundu eredu industrialari. Eredu nekazaritza elikadura industrialari. Ez direz kompatible. Ez erosaoz bateaz, eredu bateaz, ero bestiaz. Eta bizek bizontzako ez da balizoten. Eta ikusi dugu, azkanengo 35 urtean izan da nekazal politiko bat kompetitibo, haundizari laguntzen, eta hori ikuidau honek ondoriok. Eta esate batero Gipuzkoan eta Bizkaizan ikusten da baserri txikina, baserri ingurua galtzen gauzela. Eta hori kosto sozialak dakoz, kosto elikaduran inguruan bebai, eta hori rekupera da. Eta horretarako beste politika batzuk lehentasuna emoten ekonomia lokalari, elikadura lokalari, merkau lokalak zaindu, injartu, eta benetan tresna politikuk badakauz. Esate baterako, elikadura eskoletan, ospitaletan, inguru publikoetan. Zehaitzik ez da eitzen inguruko jatekuaz, inguruko elikaduraz. Olakse tresnak badakauz, erabilin bidiraz. Ez bakarrik esan publikoki, baina gero egin bebai. Forestal arloan be, dakau, krisis handiza. Banda marron ondorio bat da azaltzen dauela monokultibo eredua ez dela ona. Eta horbe, kafe pa todos. Eta ikusten gauz, oin eukaliptuen zelan haunditzen doin. Eta hori arazo bat da gaurko eta bizarko. Nire ustez horbe, Euskal Jaurlaritzak landubiko ban baso misto eredu bat. Monokultiboa kendu, apurka, ez bakarrik launtza kendu, baina bebai
forestal basoko tresnak ero basoko mekanismoak aldatu. Esate baterako, matarraza. Hemen kostan ikusten dugu. Euri handizak eitzen dauenean, itxasua txokolate dago. Lurrak jundiraz itxasora. Eta galtzen gauz, erozeino bidez gure lur hobianak. Bihar dugu beste baso politika bat. Ez epe laburrera. Epe luze baten ikusten. Hemen produktibismoen debati esan da oso txarra. Eta itxasuan gauza bardina. Bardintzat volantiek, badiraz, ondarrukuak, ero irlandesak, ero frantzesak, bardintzat. Asuntu da hemen, itxasua ez bada zaintzen, basua ez bada baso zaintza bat, eta nekazaritza bat ez badako beste punto luzia hemen porrote ingo da. Orduntxe, neure ustez, hemen ikuibikau beste eredu bat, beste produktibo eredu bat. Eta ulertu lehengoko sektoria dela fundamentala gizartian, eta ez epe laburrerako, epe luzerako. Beste politika batzuk behar dauz. Eskerrik asko, Pol.